vuelta, Ángeles. No, ya, va a hacer en el Achati van a dar a matemático se también. Y achati. Nunca tuvo miren el grupo. Eta duan jalen ere eta mariposeak hiru atxaldiak hasi ditu. Iman duzkio hiru atxaldiak mariposeak eta... Bota duan jalen laugarren ere eta mariposeak hiru garri atxatzen. Mandizkio hiru ekingo diote bai Florenda Zabal eta bai Angel Arrospidek ere. Eta Marikosek bigarren antzerdia orain eman dio bolari. Miren Urkiola Lana eta Marikosek ere oraintxe bigarrena. Hirugarren atxaldi eman dio eta bukatu dute Arrospide eta Sardonek ere euren lan goratu berri ere Sardon harria izeneko bat izango dela Zumarragan hemendik aurrera. Gurutze Zumarragako herrikiro den karteak Gurutxaga erdiko jardinetik. Gazta eta ogiarekin joan elgarrezta. Larruzko, abarrezko. Goizean.